espediente judizialak deitu gintun, ara joan ginen, eta hori, mapatean, pues, kriston zigorra jasotzeko arriskua izatetik, ba, ja, aske geratzeko errealitatea hor gure aurrean zegoen. Zen, gero gurina ere, pues, hemendik hilabete tardira edo kaleratuko dute, orduan. Bai posa, baina morrua ere, ez? Zen azken finean ez da bakarrik, bai, betikoa, zu kalera zoaz, kideak hor geratzen dira, gainera gaur egun, ba, kideak hor daude, ba, kriston zigorrak dituztenak, urteak eta urteak emango dituztela espetxean, eta edo gu hartzen dugu ardura gauzak benetan aldatzeko, zen egungo legeak ez du ematen ezertarako. Eta orduan, edo bila jartzen ditugu, ba, buru jabetasunaren norabidean, edo bestela kide horiek botata geratuko ditu. Gure herria aske izan gabe, preso politikoak izaten jarraituko dugu. Ba, azteko, ez? Ba, konfrontazio demokratikoa, ez? Hor dago, baina elikatu behar duguna, ba, insumisioaz eta desobedientziaz. Ba, planteatu genuen bezala. Eta hor, bai, aurrera pausuak eman behar ditugula, eta guztiok hor, kriston ardura daukagu. Mil esker guztioi etortzagatik, hori bai. Baina, bueno, pentsatzen dut orain dagoki dana da, egiten ari zaretena ikustea, berezik ikastea, eta ahalik eta azkarren herri mugimenduan ba, parte hartzea eta ematea halko dudan guztia. Zen borroka aurrera garrai, ba, ikusten duzue jende pila bat dugula hemendikat, eta gure ardura da jende hau askatzea. Zen bestela, haien zorbadaren atzean geratuko da zama eta hori ezinezkoa da, hori ardura da. Lagunez egune, eraiki behar dugu herri hau. Guztiok eman behar dugu zerbait, itxi batzuk, ba, dena eman behar ez dezaten. Eta ez dakit, eta benetako aldaketak orain ikusiko ditut, hori oso argi, oso argi dago. Oso argi dago, eta ere nik kriston ilusioarekin nago. Lehen aipatu den bezala, pues, hori, salseatzeko, ikusteko zer dagoen, eta alik eta azkarren martxan jartzeko, herri mugimenduan, zen hori da, pentsatzen dudana, indartu behar den lehendabiziko, edo funtsezkoa dena indartzen. Joantzi behar ere, hor dagoela urdin, eta hori, askotan ez pentsatzen dut, ez preso jasotzen dugula kriston babesa, ez? Eta erbestean dauden horiek gu geuk ezabatu ditugula nola bait, ez? Eta jende hori bai behar dugula babesa eta inor baino gehiago, bereziki haien zenidea. Eta jende hori da itzal bat baino askoz gehiago. Izena abizena dituzte eta hori lehen aipatu duan bezala edo gure herrianen askatasuna eraikitzen dugun eta lortzen dugun, edo jende hori ez da bueltatuko. Ez da bueltatuko.
argi dago, ez? Herritik sortu ginela eta herrian ba urtuko gara, esan dugun bezala, eta herri mugimenduak herri hau askatuko du. Da guztion lanarekin. Beraz, animo eta aurrera. Ahora sube. Ahora mi guitarra. Animo, cago en ti.